Hor, 75 zepazten jake tio eta tiari baserri zen. Hori, niri gero egon izan kazelan, hori kontete dukat. 75 urtarrian eta marren detenidu eta gero karzelatik atean izan dira. Baina kontatuko dugu orduan. Karzelatik orduan urten nintzen nien, 16an, nintzen bat tio eta tia bizitzaztira. Gaurak erakutsi guztien, baserri zean zela ezagun tirotuta, da hori izan zela etxabe hilzauen egunien. Hanpazar Iñaki etxabe hilzauen egunien tiroteatu hilzauela. Ni orduen nauen ja baserri zean, ikasketak amaituta neukazen da ni nauen elorzo. Da horrek etxabe inda gero, eta kaminotik, ero zelaitxik, ero, total, basarrizea tiro pilua zeukazen, basarrizeak.